Hortxe, zelako animoak. Hori da, hortxe neskin atxatik, ez da? Osondo. Apa, ba. Aizeari kantatzean, aintzizetari ma, eta ez pentsa, nirea bezala, hemen ez da munduan, nireak arindu dira. Hori bai! Opa! Venga, txaloiek! Pertsonaia bitziak, bizitzari txizkunka, arrotasunaren eroiak. Eta aitortzen gaituen, egunerokotasunak, jada ezagutzen ez du. Zerazu kantatzen, zerbait ezan eta, zigaren izantzeko. Zerazu kantatzen, amodiozko hitxan baite didatzen zanbaitu abesteko. Osondo, venga, apa! Zerazu kantatzen, zerbait izan eta, zeraren jantzeko. Zerazu kantatzen, nire bidean hartzatzeko, zeraren rokango. Primeran! Oso, ondo! Ze moduz? Ondo. Ondo? Ze guapak etorri zaeten zuen gonekin, ze? Zegatik, gonak? Asko gustatzen zaidurako. Bai? Eta noren ideia izan da? Denana. Guztiana, adostu duzue, hola etortzea bakoitza kolore batekin ta dana? Bai. Ta datza ondo ikasita, eta letrare ondo ikasita, latza izan da edo erraz egin zaizue? Bueno, pizka bat latza. Latza? Ba, ondo egin duzue latza izateko zuentzako, ez? Bai. Gustora geratu zarete. Bai, gu ere oso gustora geratu gara zu eta zuekin ikustez, ez? Bai hoxe, primeran. Txalo bero bat, bai, irukote honendako ere.